Gaur amaituko da egile berrientzako euskarazko 28. literatur lehiaketara lanak aurkezteko epea, poesiaren, narrazio eta berso paperak. Idazlanen gaia librea da jatorrizkoak zein argitaratu gabeak izan behar dute eta modalitate bakoitzeko 3 sari daude, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Uxue Barkos eta Sánchez lehendakariek trafikoaren eta bide segurtasunaren transferentzia behin betiko jorratzea erabaki dute. Alsasun azaroaren 4 deitutako ekitaldiaren karietara adierazpen instituzionala helarazi du Nafarroko Gobernuko Foru Exekutiboak. Azaroaren 16 eta 17an Alsasu gurasoak eta Alsasukoak aske plataformak antolatutako erreflexio eta mobilizazio jardunaldi batzuk burutuko dira Iruñan. Belate eta Almandozko tunelak zabalik, Europako segurtasun araudira egokitzeko 5 hilabetetan itxita egon ondoren, ohiko trafikoa itzuli da 121 A errepide nazionalera. Gaur da hondarreguna, amaitzen dena Iruñako udalak antolatutako egile berrientzako euskerazko 28. literatur lehiaketara lanak aurkezteko epea. Lehiaketak modalitate hauek ezartzen ditu, poesia, narrazio eta berso paperak. Bersoak idatzita aurkeztu behar dira bersolaritzaren arauekin bat, eta Nafarrokoak edo Nafarroan bizi diren egilei zuzentzen zaie. Interesdune modalitate bakoitzeko lan bakar bat aurkeztu aldute, gai librekoa, euskeraz idatzia, jatorrizkoa eta argitaratu gabea. Egile berritzat hartuko dira bakarka literatur liburu bat baino gehiago argitaratu ez dutenak. Ez dira muga horren barnean sartuko aldizkarietan, kazetaritza komunikabideetan edo izaera kolektiboko argitalpenetan argitaratutako parte hartzeak edo kolaborazioak, ez da literatur lanen itzulpenak ere. Lehiaketa honetako aurreko 2 ediziotan modalitate berean lehen saria jaso dutenek ezin izanen dute berriz parte hartu modalitate horretan. Lehiaketan modalitate bakoitzeko 3 sari daude, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak urrenez urren. Epaimaia gehienez ere 4 aipamen eman ahalko dizkie beste hainbeste lani, bakoitzak 250 eurokoa. Kontuan hartu gabe lanak zein modalitatetan aurkeztu diren, eta horiek Iruñeko udalak saritutako lanekin egin dezaketen argitalpenean halakorik egiten badu sartuko dira. Lanak 5 kopia izen orde batekin sinaturik udaleko erregistro orokorrean erregistratuko osagarrietan edo indarra duten legek aurreikusitako edozein bideren bitartez aurkeztu beharko dira. Poesiek 15 orri eduki behar dute gutxienez, eta horiek alde bakar batetik eta tarte bikoitza idatzi behar dira. Narrazioek ere 15 orri gutxienez, alde bakar batetik eta tarte bikoitzaz, eta berso paperek gutxienez 25 berso apaldi izanen dituzte. Elkarrekin nolabaiteko batasuna osatzen duten gai ezberdinak har ditzake hizpide beti ere, bersolaritzaren arau formalak betez. Nafarroko lehendakariak Uxue Barkosek eta Espainiako Gobernuko lehendakariak Pedro Sánchezek Moncloa jauregian izan duten lehen hartu eman instituzionalean trafikoaren eta bide segurtasunaren transferentzia foru komunitateari behin betiko egitea adostu dute. Halaber, Nafarroa estatu hitzarmen ekonomikoaren legearen erreforma azkartzea erabaki dute 2020-2024 bosturtekoari dagokion ekarpena negoziatu aurretik indarrean sardadin. Adostutako lehen gaiaren inguruan Barkos lehendakariak iragarri du Gobernu zentralak konpromiso hartu duela Nafarroa estatua transferentzien batzordeko ordezkariak abendua baino lehen izendatzeko. Aldebiko batzorde hori abenduan zehar edo urtarrileko lehen asteetan lanean has dadin, Nafarroarako eta Foruzaingorako transferentziaren definizioa eta behar den garaian gauzatzea egiteko. Prozesua ez luzatzea eta transferentzia behin betiko egitea erabaki dugu azaldu du Uxue Barkosek eta gogoratu du 2001 geroztik foru komunitateak ez duela inolako transferentziari jaso hobekuntzari begira. Era berean Barkosek eguerdiko bileran lortutako beste akordio garrantzitsu baten berri eman du. Nafarroa estatua hitzarmen ekonomikoaren legea berritzeko 2 administrazioen arteko negoziazioa azkartzea, hori indarrean sardadin urrengo 5 urteko
2020-2024 ekarpen ekonomikoa eguneratzen hasi baino lehen. Alegia, foru komunitateak administrazio zentralari egiten dion ordainketa. Foru administrazioa bere gaina hartu gabeko eta estatuak emandako eskuduntzen arabera. Horrez gain, Espainiako gobernuko lehendakariarekin 2015ko uztailan gobernuaz jabetu zenetik egindako lehen topaketa instituzional honen egonkortasuna kudeaketa politikoaren oinarri bezala azpimarratu du Barkosek. Nafarroko lehendakariak nabarmendu du foru legegintzaldiaren 3 urtetan 4 gobernu aldatu direla Moncloan. Azkenik, Nafarroko lehendakaria gustura agertu da Pedro Sánchezekin egindako topaketarekin eta transferentzien eta hitzarmen ekonomikoaren legezko eguneratzearen inguruan lortutako akordioekin. Orobat, 3. akordio bat aipatu du. Lor dezaketen akordio talde teknikoak lanean jarraitzen dutelako hain zuzen ere. Nafarroko parlamentuak duela gutxi foru lege bidez adostutako 113 milioi euroko inbertsio jasangarriak betetzeko negoziazioa. Barkosek azaldu du Sánchez lehendakariari esan diola Nafarroa oso handi nahia izango dela aurrekontuen 2012ko egonkortasun legearen irakurketa ez murriztetzailean. Nafarroak proposaturiko exekuzio orokorra lortu ahal izateko eta aurrekontu superabitarekin finantzatzeko. Alsasun datorren igandean azaroak 4 Espainia Ciudadana plataformak deituta Alsasu leku gogorra edo bakoitza dagokion tokian kokatu beharreko leku simbolikoa dela bezalako leloen babespean antolatuko den ekitaldiaren aurrean Nafarroko gobernuak honako adierazpen hau helarazi nahi izan dio gizarte osoari. Azaroaren 16 eta 17 Alsasuko gurasoak eta Alsasoak aske plataformak antolatutako erreflexio eta mobilizazio jardunaldi batzuk burutuko dira Iruñan. Bertan, pisuzko gonbidatuez lagunduta mahai inguru ezberdinak sortuko dira. Non iturkizunako ikuspegiarekin hainbat gai jorratu eta eztabaidatuko diren. Ekimen honen inguruko informazioa helarazi dute gaur Iruñako Katakraken eskainitako prentsaurrekoan. Vez más, pues haciendo voz o dando voz a lo que queremos compartir. Hasiko gara. Egunon, Altsasukoak aske eta Altsasu gurasoetik dei egiten dizuegu jakinarazteko kolektibo desberdinekin eta pertsonalitate esanguratsuekin batera azkeneko asteetan prestatzen aritu garen jardun. Heldu dira 751 egun gure seme-alaba eta lagunak atxilotu zituztenetik. 2 urte kartzelan, injustizia, lana eta borroka. Herri osoa gehiengo sozial batek lagundurik. Elkartasuna handia izan da, izugarria, eta eutsi beharra diogu lanari gure artean izan arte. Justiziak etxeratu arte, etxean behar bailupete. Hori guztia dela medio, azaroaren 16 Iruñan esparru anitzeko sentsibilitate eta ideologia desberdinateko jendea. Gazteria, eragile sozialak, edabideak, juristak eta Europako instituzioak gure lan erreminta bihurtuko dira. Alegia, etorkizunari begira, 5 ardatzen inguruko hausnarketa eta eztabaida jardunaldiak planteatzen ari gara. Hauze izango da gure planteamendua. Azaroaren 16an ostiralarekin arratsaldez, hementxe bertan Katakraken, hausnarketarako 2 gune osatuko ditugu. Lehenengo gazte taldeak zuzendutako dute Altsasu auzia delako aztertuz eta etorkizunari begira epe ertain eta luzera nola helduko diogun. Bigarrena, eragile sozialek osaturiko mahai ingurua izango da eta partaideen jendarteak auziari emandako erantzuna eta kaleetan dagoen sentsibilizazioa aztertuko dute. Azaroaren 17an goizez eta Katakraken ere, hauze aurkeztuko dugu. Mahai inguru batek auzia ikuspegi juridikotik Asteazkenean zabaldu zituzten 5 hilabete itxita egon ondoren Almandozta belateko tunelak.
Sare transeuropearraren 800 metrotik gorako tunel guztiek bete behar duten Europako segurtasun araudira egokitzeko tunel barneko obrak egin dituzte azken 5 hilabeteetan. Aurreikusitakoa baino 2 hilabete lehenago zabaldu dituzte 121 errepide nazionaleko tunelak. Autoak Belateko mendatera bideratu dituzte obrak iraun bitartean, baina ibilgailu astunak mugatua izan dute bide hori matrikula bikoitiek eta bikoitiek astekako txandetan erabili ahal izan dute. Gainerako ibilgailu astunak 15 autobidera eraman dituzte eta kamioilarientzat bidesaria ordaintzeko berapena jarri dituzte. Nafarroko gobernuak utzi zituen bertan bera laguntza horiek, behin tunela ireki ondoren. Hauek dira 2 tuneletan burutu diren lanak. Likido toxikoak eta sukoiak ebakuatzeko drenatze sistema bana ezarri dira. Bide zoroaren drenatzea zabaldu eta birjartzea, bide zoru berria fresatzea eta birjartzea eta seinaleak aireztatzea, argiztatzea, iraunkor eta gida zirkuituetarako suaren kontrako kable sare berria jartzea. Belateko tunelean bestalde 40 metro luzerako eta 3 metro zabalerako 2 bazter bideak amaituta daude, ego tunel ahoaren 360 eta 400 metrora urrenez urren. Bai Almandozko tunelean, bai Belatekoan isuria jasotzeko 2 kutxatila eta sareta jarri dituzte. Nafarroko gobernuak 82 milioi euroko inbertsio egin du egokitze lan hauek aurrera eramateko. Construcciones Mariezcurren enpresak ekainaren 4an hasi zituen obrak, orduan itxi zituzten 2 tunelak. Gaur amaituko da egile berrientzako euskarazko 28. literatur lehiaketara lanak aurkezteko epea, poesiaren, narrazio eta berso paperak. Idazlanen gaia librea da, jatorrizkoak zein argitaratu gabeak izan behar dute eta modalitate bakoitzeko 3 sari daude, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Uxue Barkos eta Sánchez lehendakariek trafikoaren eta bide segurtasunaren transferentzia behin betiko jorratzea erabaki dute. Alsasun azaroaren 4ako deitutako ekitaldiaren karietara adierazpen instituzionala helarazi du Nafarroko gobernuko foru exekutiboak. Azaroaren 16 eta 17an Alsasu gurasoak eta Alsasukoak aske plataformak antolatutako erreflexio eta mobilizazio jardunaldi batzuk burutuko dira Iruñan. Belate eta Almandozko tunelak zabalik Europako segurtasun araudira egokitzeko 5 hilabetetan itxita egon ondoren ohiko trafikoa itzuli da 121 errepide nazionalera.